hartu, baina bueno, hemen danaz, tranqui hartu, lasta gaiako, no noa, eta hori no noa, eta gaur gaiak gaiak, leko ona izango da da. Txupata da baino, ez norte txupata ari, baina hemen da nintzera zeko gara, seguro baien. Bai? Orduan, beste bai, hau batzara da ez dateko, indiuguen ziklo zaman, bost egon, zei egon ezkaz da nuen omen, otza pasarou, eurixe eutzidou, lagunak egin gaz, ondarrutarrak batu gaz, gazte zein nauzi... Leka txarrape bai! Eta, leka txarrape maizia bai, bai eskatu dena pidana, ondarruko jentena gixantzako, mesedez, txalo pero... Urkai!